Arratsaldeon, Beñat eta Iker, Iker eta Beñat, eta ongi etorri aldundi honetara. Ekitaldi xumea izango da, baina egia esan bai diputatu nagusiari eta baineri ilusioa egiten zigun, ba zuei hartzea, Ikerren kasuan ez dalen aldia gainera, dela gutxi, oaintxa eginen bilatzen, noiz izan zen buruz buruko txapelketa ekarri zendunean, maiatzan nola izan zen, maiatzan ez? Bukaeran. Bueno, ba, guretzat ospakizuneko eguna izan zen igandekoa, iruditzen zaigu gainera erakunde moduan Gipuzko osoak, bintzat zaletuek, bizi izan zuten pozura ere gure ganatu behar genuela eta publiko egin erakunde honetan, eta Gipuzkoarren izenean ba zuei hartu, zoriondu, omendu eta eskertu egindako lana. Eta neurri batean baitare, ba, horrelakoetan bai diputatu nagusiari eta bai niri gustatzen zaigu baloreen inguruan hitz egitea, ez? Egia esan, ez dago gauza handirik esateko, joan den igandean lortu zenuten garaipena oso importantea izan zelako, biok zerate oso gazteak, horrek esan nahi du segurazki aurrera begira ere, handik ere karrera luzea eukiko duzuela, eta niri bururatzen zitzaidan gauza bat esatea, ez? Gazteak zerate, baina honezkero referente batean ere bihurtu zerate zue baino gazteagoak izan daitezken hainbat mutil eta neskentzat. Izan ere ba, bokazio berriak bilatu eta sustatzeko orduan referenteak importanteak izaten dira. Kirol munduan askotan gertatzen da horrelako referenteak eta horrelako garaipenak lortzen direnean bokazio berriak ere agertzen direla, ez? Zama bat izan daiteke, baina kontutan izan dezazuela, erreferente izateak ere baduela ardura bat, ez? Zuen garaipenak eta garaipenak ez direnean ere jarrera, zuen jarrera importantea dela, eta zer nolako jarrera erakusten duzuen, eta zer nolako baloreak erakusten dituzuen, hori ere importantea dela, eta horren bitartez ere ezitu egiten ditugula baita ere gure gazteak, ez? Muy brevemente, daros la bienvenida, felicitaros, agradeceros el trabajo y el esfuerzo y simplemente decir que en muchas ocasiones cuando se producen este tipo de triunfos, y lo cierto es que no sé si está bien o mal que lo diga, pero últimamente en Gipuzkoa pues están produciendo bastantes, nos suele gustar hablar del deporte como una cadena de transmisión de valores, ¿no? Y en esa cadena de transmisión de valores, de alguna manera, los referentes, y vosotros os habéis convertido en un referente también, y que ya es la segunda chapela que consigue, la consiguió el año pasado en el individual, este año en el parejas, en tu caso también muy joven, 24 años, aportas una chapela, 19 años después de que Gipuzkoa consiguiese tener una pareja netamente guipuzcoana y consiguiese la chapela en el parejas. Yo creo que sois jóvenes, pero a la vez tenéis una responsabilidad de transmitir valores, porque es posible, ojalá, que haya jóvenes, que tanto chicos como chicas, que se animen a jugar a la pelota y que, de alguna manera, tengan una vocación y tengan unas ganas de empezar a jugar a pelota, ¿no? Y en ese sentido sois también un referente y, desde ese punto de vista, la manera en la que os comportéis, la manera en la que ganéis y cuando no podéis ganar, la manera en la que perdáis también, pues será ilustrativo de vuestra forma de ser y también a través de eso estaréis transmitiendo valores. Nere aldetik, hortxe utziko nuke, eta zuzenean, ba, eskatuko izuet bai zuei, eta bai aldo nagusiari mesedez, diputatu nagusiari jotzeko, eta... Ilo mesedez? Nahi bat imazue txapela jarri, jake hemen zaudeten. Ekarri ezkeo. Eta, bueno, ba, loreak eta... Gracias.
Bo, nik egia esan idea pare banoken burun, gauza handirik ez. Lehenengoa da, zuen garaipen honek, bere momentuan ikerrek irazi zuen bezala, ez ba, Gipuzkoako kirolari eta pilotari ekarri dion eta indion ekarpena. Ez nik uste dut, belaunaldi berri bat atorrela, indarrean, indar bete-betean, eta belaunaldi horrek ekarriko diola indar berri bat gure kirolari, eta nik uste dut Gipuzkoan pilotak arna sartzea eta oraindik ere ba proiektu hori edukitzea denik esaten zuen bezala hori guretzako oso importantea dela, ez? Azkenean referentzi hori lortzeak ba belaunaldi berriengan ekarriko duena da afizio gehiago eta horrekin ba kirola indartu egingo da. Nik uste dut hori txapela hauek badaukatela pixka protokolotik eta zuentzako igual pixkat hori asimilatzeko gero zaila izango da, baina ideia bat nik uste dut barneratu beharko zuela eta da zuek horren beste eta guk, baina batik bat zuek horren beste maite duzuen kirolarentzako ba oso berri ona izan dela eta urtetan gogoratuko dan kontu badala eta belaunaldi berriek ere eurek barru-barruan eukiko duten kontu badala. Hori dutzako oso garbi dago eta aldatu dut bintzek zorionak ez. Eta bigarren ideia da eukizuela patxarea eta hori gu patxarea esaten dugu Goierrin. Patxarea eta erakutsi duzuela zaretela plaza gizonak eta hori kirolean eta bizitzan oso importantea da. Neoni desgraziz ez naiz plaza gizona, ez? Nik publiko nitzeteko momentun eta esaten zuten plaza gizonak zirela bertsolariak publiko aurrean hazi egiten zirenak eta zeukaten onena ematen zutela jende aurrean, ez? Eta igual, ba, etxean edo bakarka zutela horren beste ateratzen zeukatena. Eta ni igual alderant izango naiz, ez? Plaza eta jende aurrean, ba, pixkat kokiltzen naizen horietako bada. Eta zuek erakutsi duzue, alde batetik favorito zinetela, eutxi indiozuela, ez? Partidu gehienak irabazita eta oraindik ere finalera favorito kondizio horretan iritsi eta alare eutxi indiozuela presio horri, ez? Guk presio hitza erabiltzen dugu, ez? Eta gero baita ere hor ez dago ez da ere baztertzeko, ba materialen inguruan egondan, txapelketa guztian egondan polemika hori eta horrek ere presioa sartzeko aukera ekarri diola eta horri ere uste utzi diozuela, ba gizalegez eta inungo polemiketan sartu gabe. Nik uste horrek ere pelotari berari mesede handi egin diola, ez? Eta besterik gabe, ba berriro ere txapelduntza bate eta gaina seguro no berriro hemen izango zaituztegula eta aldotatik behintzat ba hurrengo arte eskerrik asko.